Euskalgunea 1983 urtean sortu zen, eta ordutik aldaketa batzuk jasan izan baditu be, gaur egun Txoribarrote, Jau Pitu Jau eta Eguzkizaleak konpartsok osatzen dugu. Astelenean Euskalgune eguna ospatzen dugu, 3 konpartsen arteko harremana pizka sendotzeko elkarrekin bazkaltzen dugu, eta aurten arratsaldean elektrotxaranga bat antolatu dugu. Asteazkenetan lurra eguna ospatzen dugu, Eguzkizaleak konpartsak antolatua. Eguzkizaleak ekologismoa oinarri hartuta jai eredu euskaldunak bultzatzen dituen konpartsa da, eta goizean lorezaintza tailerra edukiko dugu umentzako. Azokatxo bat montatuko dugu elikadura burujabetza oinarri hartuta ekoizle eta eragile desberdinekin, gero produktu horiekin bazkalduko duguna gunean bertan. Jau Pitu Jau jaietan ere euskaraz bizitzeko eskubidearen alde egiten duen konpartsa da, eta aurreko urteetan euskaraz bizi eguna antolatu izan dugu ostegunean, baina aurten Bilboko konpartzakek euskaraldiarekin bat eginez biziprest eguna antolatu denez egun berean, horretara dedikatuko gara ostegunean, eta hemen edukiko dugu bazkaria, eta ondoren magia ikuskizun bat, eta urtero bezala euskara saria banatuko dugu ostegunean. Ostiralean, abuztuak 24, elkartasun eguna izango da, eta Txoribarrote euskal errepresaliatu politikoen eskubideen alde egiten duen konpartsa bezala, egun horretan Baskari erraldoia antolatzen dugu. Jai herrikoi eta parte hartzaileen testuinguruaren barruan, Euskalgunak beti egiten du apustu sendoa gaueko programazio potente bat egitearen alde, eta bereziki kontzertuak izaten ditugu, estilo ezberdinetakoak, saiatzen gara Euskal Herriko taldeak ekartzen baita kanpokoak ere, eta garrantzia ematen diogu ere emakumeak eszenatoki gainean egotea, posible bada gauero, lehenengo kontzertua Domekan izango dugu, eta Tremenda Jauria eta Munsa Iguagonekin badantza egiteko aukera egongo da. Asteleenean Utz eta Amazkandiz taldeak edukiko ditugu, asteartean Kaina Purtsu bat gehiago eta Bultz eta Xabi Sarria egongo dira. Asteazkenean Revolta Permanent eta gero DJL.rekin berandura arte antzatzeko aukera, eta gero ostegunean Euskalguneko erromeria klasikoa Gariako 26 taldearekin, beraz gonbidatzen zaituztegu guztioi hurbiltzera, eta ez ahaztu gero Kriston musikalan taldea daukagula eta gau osorako prestatzen digutela hor musika dantzatzeko eta ondo pasatzeko. Azkenengo urteetan eguneko programazioari ere indarbe handiago eman nahi diogu, eta horretarako goizean txikientzako ekintzak antolatzen ditugu batez ere, badaukagu txikigunea, hainbat tailer, aurten igerilekuari izango dugu, txikidiskoa eta bar, eta eguerdietan Marianito musikatuak izeneko antolatzen dugu, eta zuzeneko musika eskaintzen dugu estilo ezberdinetakoa, badaude talde akustikoak, badaude DJak, eta noski Marianitoak prestatzen ditugu eta pintzoak ere badauzkagu. Eta gainera Domekan, ekintza ezberdina antolatu nahi dugu eta badaramatzagu urte batzuk laburmetrai lehiaketa bat antolatzen. Eta azkenengo urteetan konpartsak bakarrik aurkeztu dira, baina edonorrentzako irekia da. Jarrai gaitzazue gure sare sozialetan, Instagramen, Facebooken eta Twitterren, eta ongi etorri Euskalgunera!